izena bizenak, jaiotze urtea eta jaiotze Data. Jogatxagirre Zubizarreta, 1988, bosteko bosta. Vale. Zer moduz ikusten duzu emakume kirola, gaur egun orokorrean? Uste duzu gorak egon dela, jende gehiago egiten dela kirola? Nik esango nuke, bai emakumezko gehiok ite deula kirola, orokorren. Egia esan orokortasun baten, pixkat galdu iten naiz, herri kirolai dagokionez, bai esan dezakegula emakumen presentzia areagotu indala. Zera uste duzu eman dela goraka hori emakumen parte hartzea kirolean? Kasu honetan herri kirolean? Herri kirol kasutan ikustet lagundu dula, garai baten herri kirolak gehien bat lan luzetan oinarritzezian eta gaur egun nire ustetan lanak jetxindia, pisua jetxindia eta horrek erraztu du emakumen parte hartzea handitzea. Herri kirolak beti izan dira ez, oso maskulinizatuak egon diren kirolak. Bai. Uste duzu hori ere aldatzen ari dela? Errepikatu. Beti izan dira oso maskulinizatuak kirolak, eta uste duzu ere ja emakumen presentzia handiagoa dagoenez, hori ere aldatzen ari dela, maskulinizatu. Edo ideala hori garekana oso maskulina direla orain ere, eta ez direla egin. Handik alare, nik uste, oraindik ere zuk esan dezuna, maskulinidade horrek jarraitzen dula. Emakumen presentzia are eta gehiago da, baina adibidez epailetzan emakumen parte hartzea ia ez da ikuste deu eta hainbat lanetan gure kasun segan laguntzaile o arraiztaile ia emakumeik ez da gero eta gehiago, baina alare oso gauza puntuala da. Segan ere ez, oraindik ere gauzak. Bai, eta herri kiroletan bai, epailetzan ez da oino hor emakumezkoa. Arazorik izan ez kasuntan segan emakumez edatik, komentario, nik ez dut segan nabilenetik behintzat emakume izateatik ez dut inongo komentarioik edo izan, ez. Eta zer esango zenuke kirolean hasi nahi duen emakume batek, edo segan hasi nahi duen emakume batek? Bueno, azkenean probatzeko, ez? Azkenean milaka kirol daude, eta egia da, batzutan kirol baten hastezela eta ez dizula erakartzen, eta igual muga bat izan daitekela, baina azkenean nik uste gogoko kirol bat topatzezunean bai horrek motibatze zaitula, eta helburu jartzeituzula, eta holako kontuk, ez? Orduan azkenean probatu behar dela, zuk zure kirola topatu ahal izateko, eta pixkanaka, hasieran helburu txikiok dira, baina pixkanaka aurrera pausuk badaudela. Eta orain ja pixkat segara zentratu, denboraldia bukatu da, ez? Bai. Bueno, egia esan aurten ez denbora asko izan entrenatzeko. Egia da aurten abuztuan Europako txapelketa ingoala, orduan gure liga ere aurreatu indala. Orduan horrek ekarri duna da, epe oso motz baten 3 saioiek behar izatea. Eta, emaitzakin kontentu nao, indartxu ikusten itzan, baina azkenean nahi nuna ez dut lortu eta ez dut azkenean behar bezala entrenatu eta orduan, kontentu, emaitzakin. Aipatu duzu liga bat dela, ez? Bai. Funtzionatzen zuten zenbat? 3 saio izatea ligak eta horren arabera puntuaketa badao eta puntuaketa horren arabera irabazleak eta sailkapen osoa jutea. Eta horrez gainere, apostuak eta parte hartzen duen? Ez, gure kasunez, egia da gure modalidadea ez dela Euskal Herrin oain arte indan segakeran, baizik eta guk nazioarte mailan eitean lehian, nire kasun lehia hortan parte hartzez, baizik kasu hontan desberdintasuna da lana laburragoa dela, 35 metro karratuak ez zaitugula, alik eta azkarren eta txukunen. Eta ez Euskal Herrin indan bezala, 30 ordu beteko saioan kiloak zenbatzea. Aldaketa hor dago, ez?
bai, aldaketa hor dago, azkenean kilotakoak ere behar duelako beste atzetik talde bat, ekipo bat behar duzu, eta hoi zaila da, eta dedikazio bat behar duzu, aldiz gu ateatzegan bezala gu bakarrik nahikoa geha, orduan horrek errazten du jarraitzea. Igual, ez dezutela inbesteko ekiporik. Ez dezu ekipoi behar, kasu honetan zu bakarrik nahikoa zeaz, egin behar dezun zeregin hori egiteko Euskal Herri mailan itean kilotakoa, guk esaten joan kilotako segan, auki behar dituzu zure arraiztailea, zure biltzaileak, eta azkenean horrek suposatzeuna da zazpi pertsona osatutako talde bat auki behar dezula. Aipatu zu ere, banaka egite zuelan, binaka... Gure kasuan banaka egite dugu, egila da, orain dela 3 bat urte, hasi ginela baita emakumezkoen binakako segasail txapelketa itea, eta segasail txapelketa azkenean da modalidade berri bat hemen sortu dana, Europa nazioartekoera eta Euskal Herrikoera pixkat nahasten dituna. Kasu hontan luzeagoa, hau da nazioartekoera baino luzeagoa dan sailak dira, belartzatik, baino baita ere zuzentasuna, hau da txukuntasuna eta azkartasuna kontutan hartzea. Eta gure kasun emakumezkoak binak aite du, lehenengo bat astea, hilara hoi txukuna da honean, beste astea, erreleboka aite du. Horrez da sartzen pixua. Ez da, inongo modalidade berritan pixua ez da sartzen. Eta ipatu zu, txapelketa bat egin nahi dezuela, edo da gaur Euskal Bai. Ze txapelketa Europa? Ez, guk ite deu binaka emakumezkok, 2 urtez elorri honin deu, lehengo urtean altzo nintzen, eta urten aber jendiak edo 8 emakume apuntatzegean, 4 bikote osatzeko, pixkat lehia bat eoteko baita ere, eta gure kasun ite deu bikote bakoitzak 300 metro karratu ebakitzeitu, ahalik eta azkarren eta txukunen erreleboka. Eta afizio aldetik, ikusten ez duenetik segak badaukala afizioa, badaukala tira hori... Nik ezakit garai bateko egitea da, garai bateko irudia badaudela, eta hor jende asko ikusteala, baina esango nuke gaur egun guk nahi gertatu zaitelako, jutegian ekitaldita ez dela juten jendia. Egia da gaur egun, esango dugu eskaintza kulturala eta kirol eskaintza hainbeste da honez, zaila dela denea jutia. Oraindik biziri dago, ez? Bai, oraindik biziri dago.